Kaixo, txorin eta rok, eguerdi berri bat hementxe zuen sukaldaritza saio gustokuenien, Sigur Iturrita eta Patrizia Biteli, errezeta oso goxuekin gatoz gaur. Nik bi gainera hartzen ditut. Bi batean? Bueno, bi batean, aragi bat, eta gero, patata batzuk laban. Hau da, berez, plater berdinen joango die, baina bi prestakuntza desberdin, leikenak, patata honek, ez da ustetan janbier aragi gixatu honeken, da aragi gixatu hau, jan leike, beste lagungarri beste batekin. Baina, ondo, beraien artean ondo ustatuko dira, ez? Ziur, baiet, gainera osagaiak be, nahiko antzerakoa diez, bixetan erabilikot tipuleta erregosixa eta irugiarra. Bixetan. Kontatu nolengo duzu? Ontsi kontakotzu ba. Kasola baten, engo aragixa erregosi eta gorde. Berdinean tipuletak porruak eta irugiarra kosinatu, eta gero irina bota, apurtxo bat loditu eta aragixa gehitxu, jarraian garagardo beltza, eta irakiten dauenean salda botako ereinotz osto batekin, eta 20 minutuan kosinauko lapiko askarrean, edo bestela, ordu terdi lapiko normal baten. Gero saltza birdindu dengo. Patatak itxeko, irugiarra berakatza eta tipuletak ondo erregosi, bitxartian patata xaflafinetan mostu mandolina batekin, eta ingou labeko erretilu baten gurinakin, holan gerusak egin. Salda bota eta 50 minutuan 200 gradutara. Eta gero aragixa patatekin zerbizatuko. Eta holaxe. Eta hori da, aragi gixatu bat betikua, baina arduan biharrian ekarriot garagardo baltza. Holaxe, berrixa jartziarren, eta... Bueno, eta irugiarrakien beko sinatu, gara? Orduan irugiarra ben, nik behintzat ez diote normalean holan gixatu da botatzen. Hori, saltzak emongotza... pixu aukiko da bazkenian. Bueno... Peko garazoik guk. Beti esaten duguna, astontan ere aipatu izan dugu. Danetik jan behar da? Neurria, garantzitsua da. Ez daude janari txarrak ero, beak ero. Neurria, batzuk gehiago janaldirat, bestatzuk gutxiago. Hori da, da hemen txaukau, gixatzeko aragisa, horan ja ebakita laukitan, bere hemen aprobetxaukot, gatza eta piperbeltza botateko, eta hori, kasolia, bero dauenean, hor botako apurtxo bat markatzeko. Oso, no. Hor, galdera bat, hemen izan dugu inoiz, lehen garai batean juten zan jentia arategira, eta, zeukan ez, bere, preferentzia, gero, gogoko aragiak eta gixatzeko, eskatzen zen, maidazu, ez da egite, hemen gatza, ero, hemen aurrekaldea, ero, tapa, ero, jarraiazu txankarra, ero, legun atzoin genduen osobukoa, ero, ez? Orduan, zeuden, atal batzuk gehiago maite zituztenak. Gaur egun, arate irazoaz, da, gizatzeko aragia, ez? Bai, da gizatzeko aragia, ematen dago atal bat dala, baina ez. Ez. Hor dauzde, pila bat, azkenean, nik maskala hau, babila, ero erderazkoa, hor, egara izasko, normalean, jentiak hortik ez, guk erderaz ikasi genuen bai hosteleritza eskolan, eta hortik horrek gatu zitzaizkigun, baina maskala hau, txankarra esan bezala, ez oso bukoa nahi izan ezkero ez zurrarekin, baina txankarra ere gizatu garako zona. Zein da erderaz esaten dana espaldilla? Espaldilla? Ez da izan izango zen. Hori nireititak eskatzen dauete. Nireitita, Fernando? Bai. Hori eskatzen dau. Ez da gatza, ez da hori, Egala, igual hori egala izango zen. Galdetuko zau. Bular egala eta eroatzik aldean dago egala be bai. Ez egala izango zen, hemengo aurrek aldean dago egala. Gero, tapa guri, tapan bekaldea, tapa da, xarra polillak eta atatzen dien menipurria. Kontua da, gero eta hanketatik eta burutik urrutia egon, hau da, izkutu hau dauden aragiak xamurragoa dira. Lan gutxien egiten duten aragiak horrek xamurragoa dira, ez? Eta bestean mugimendu gehiago dena, masaiak, hanketakoak eta mugitu egiten direnak eta horre beti aragi gogorragoak dira, eta horiek, normalean gixatzeko, ero xetuta jaten dira, ero olakoetan, ez? Horre, politxak izaten dira, ontxe arakinek eta aukitzen dabe, hori marraskixak igual beixanak, eta horan zatitxuta, eta hori, bakoitzan izenak. Horrek, espaldia izaten dira aurreko hankak, ez? Aurreko hankak, hau gainek aldia. Hemen dago, hemen gainek aldia, baina... bizkarra, ez? Hortik... baina hori xamurra azkenean. Hori gixatzeko eskatzen da unira itxitek. Kontua da, hor, atal ezberdina daudela, eta gero ere, kulturala bada, orduan, segun nun bizikaren edo zerri aldetan gauden, atal batzuk gauza batzuetarako erabiltzen dira eta beste batzuk beste batzuetan. Eta beste herri batean atal berdina beste erabilpen bat ematen zaio.
kontua da hori, gaur egun, bueno, ohitura galdu dugula, errezaldera, eta harakina normalean ja beti, izaten dituzte, ja prestero gixatzeko haragia, jenteak eskatzen duela ja gixatzeko haragia, oraindik ongo dira batzu noski, eskatzen dutela atal berezi bat, eta normalean harakina gainera bere bezeroak ezagutzen ditu, eta ja badaki, etortzen danien Jon, Jonei gustatzen zaio gixatzeko haragi hau. Etortzen bada, ez dakit, Monikei beste gustatzen zaio. Orduan, bueno, beraien dako... Konfiantzazkoa izaten bazara, tratu hon aukiko zu. Eta hori da, xerrak lodira, ekin. Edo esan, nik arateira noan nian da, badakit, eta askotan, jara hundia hoten da, eta ez da inok eskatzen du, eta solomoa, txerri solomoa, ero zerbait xerratan eskatzen dutenean, segun nordan, badakite, igual, Maritxuk eskatzen dio da, solomo xerratzuk, lodiak beti bezala ez, Maritxu, eta pun, ero bestatek eskatzen du, eta finak ez, beti bezala ez, eta, tak, momentuan, bueno, hori azkenean emate dizu, gertutasunak, eta, bueno, betiko konfiantzako arategira jutea. Bakitzu nun pasaten gaten, Pintxo tabernatan, Bilbon, lanera noien nien, claro, nik tabernatan berdin eskatzen hauen, beti. Eta orduan, ikusten zuztien, da, gaur dator 6 pertsonakin. Eta ja, bapatia nolan, atetik ikusten zuztien sartzen, da, azten zien. Ja, prestatzen, 6 txakoli, ez dakize, da, bai. Dana presta, olako gauzak, baitu, eskertzen die. Oin batek igual, batek ez dago eraten justo da. Horako gertau izan jat. Bai, etorri die, eta justo bat txorixuakin, eta musulmanak izatea, txolakoa bai, ez, kanpotarrakin, beti... Hori, galdetegi egite zenien, alergiri baukazue, jateko aldetik, etorri baino lehen? Erreserban eta jartzen da, baina hori da, jatetxera, soi ezen moruan, zu jatetxe batera, joaten bazare, bueno, abixau itxen duzu, ez? Bai, zerbait berezi izan ezkero. Hori da. Ze gaur hori, bueno, nil lehen, ez da, nil jatetxetan lan iten nuenean, ez daukat oroitzapenik oso gutxitan norbait etorri izan dela, eta deitzean ja esan duela, ez dakit, zeri alergia diodan, ero ez da izer. Olako oroitzapenik ez daukat, gaur egun gainera, gehiago esango, askotan galdetu iten da hori, jatetxe askok beraie galdetzen dizute, parkatu, danetik jatzen duzu, ero alergikorik baldago taldean, ero hori galdetu egiten dizute, behin maila hartzeko garaian, baina, bueno. Jakiteko. Nire dut esan gaur egun eskaintza zabala izaten da jatetxetan, ez? Osa, nire dut esan, kartara juten bazara, badakizu beti ongo da zerbait zuk jana duzunera. Betxu pasau jakun, ez dakit nungo zagardote izan zen, baina indala 2 urte ez gauen horan aurkitzu bat menu vegano edo vegetariana zaukana. Eta orduan eskaili zozkuen, bueno, nahi badozu hemen, zuek ekarri, taperretan eta gu berotuko zuegu da. Eta, bueno, aukeria eman zabien, 2 pertsona zien bakarrik, 40 pertsonatik, baina, bueno, pentsau baten bebai detaile ona. Guk ez dauko USB, eta gainera ez dauko itxurarik, baina, bueno. Guri baitokatu izan zaigu. Zerbitzu hau badau. Umekin txikiekin jun izan garenean, purea guk eramatea. Eramatea egin da, eta eskatzea gero berotzeko, hori bai. Baina, ja, norberak bere taperrara meharra eta hori, kobratu zer ingo, eta nola kobratzen dieten, berotzea... Ez, bez. Bueno. Talde baten basoiaz. Hemen txebe ez dutzu esebe kobrauko, zigor, honengatik. Hemen txegabez. Hemen txele lengo erregozin dugu txala, gixatzeko aragia, alegia. Eta hemen txe, kasola berdinean, hemen txe aragixan dana, sustantzia dana, zapore dana, usain dana, eta hemen txe erregoziko ditugu, 2 tipula, porrua, eta 3 bierra bebai. Oso. Hor, behitu, euskerazko hitzik ez diot aurkitu, hor konparaketa badago gixatua, ez? Gaur gixatu egin du. Gixatua eta estofatua. Estofatua euskera ez dut aurkitu, hor ezberdintasuna zeintzen diren, da hori batzutan galdetzen du jendiak, ez? Eta ez dira berdinak. Bat taparekin egiten da, hau da, estofado, esaten dana estofatua, hori egiten da normalean likido gutxirekin eta taparekin bilatzen duguna, hor egiten ari garen janariak, bere saltza guztiak eta hor botatzea, eta hor konzentratuta egitea. Hau, labean behiten da asko. Oso ohikoa dira estofatuak labean egiten. Hor izaten da, barazki batzuekin likidoren bat, likido askorik ez da izaten, likidoren bat, eta gero botatzea erabiltzen den haragia, nahi dana, eta gero taparekin, eta hor utzi, denbora luzez egiten. Eta gero gixatua izaten da, ja, likidoa botatzen zaio desente, eta hor ja, tapa gabe egin alda. Lurruntzen ze likidoa badago, ez da
ez du behar, berdin da, berdin zaigu lurrunketa bat egotea, ze likidoak gehitu diogu. Bestean estofatuan likido gutxiago erabiltzen da. Hori bai, atalak, baterako ero besterako, berdinak erabiltzen dira. Azkenean, bueno, haragi hauek zeintzuk gogorrauak diren, xerra moduan jateko ezin diren, eta nik behitu froga bat egin nuen, zeirakurinen errezeta bat, zala, txal masail xerrak plantxan eginda. Plantxan? Plantxan. Horik ero ez da jaterik hori gogorra da. Bai, kontuatu nintzen, froga egin behar nuen. Liburu, errezeta liburu baten, zukaldari... Ala eta bez, saiatu zinen. Zukaldari ezagun baten, nik, egia da... Hori da, aguakatean ezurran moruko trukua, gauza batzuk irakurrita... Interneten ikusitako bai, nik gehien nahi, 180 ez du sinisten. Baina liburuetan da, segun noren liburua diren, horri bai sinisten dio. Liburu tambe, gezur piados. Batza, bai, eta nik, ez dakit... Errezeta 2 aldiz, 3 aldiz irakurri nuen, eta bai, frogai nuen, xerra finetan moztu nuen, etxian hartu erosi nuen txangarra, eta froga iteko ze hori, esan nuen, hau, eta aina, gero, sukaldari horrekin, egon nintzen, eta botan nion, baina, bueno, kontua, xaola, bueno, gero, burrokan nimazala berak. Dark ze esan zotzun. Sukaldari horrek ze esan zotzun. Berak errezeta guztiak ez dituela, egiten, denak. Eta ontsa sekretua ezin jozu esan horren asa. Ezin jozu esan, inoz. Ez da off the record esaten dana. Kamaratik kanpo, Ez da, kamaratik kanpo ez dizugotako. Sentitzen dut. Kontua da, gixatu egin behar duguela. Martin Berasategi. Martin Berasategi. Patricia, mesedes. Bueno, kontua da, gixatu egin behar duguela, eta gixatuak inaldia, nahi ditugun, txerrianak inalditugu, oiaskoanak inaldugu, bueno, atzokoa gixatu bat izan zen, oso bukoa prestatu genuena gixatu bat izan zen, eta, hortan, bakizu, egosketa luzeak, barazkiak eta gero, likidoa, nahi eta nahi ez. Guk asko hontan, alkohol bat erabiltzea ondo egoten da, eta guk garagardoa erabiliko dugu, eta normalen edozein garagardo ere, bueno, bakoitzak badauka, bere aroma, bere... Hori da. Nahi dut esan, hau da, ardoekin bezala, eta hemen aipatu izan dugu, ardo txuriak eta gehiago erabiliko ditugu, haragi txuriekin, arraiekin eta olakoekin. Eta garagardoen munduan ere, azkenean bakizu, ezberdina da, eta gaur egun, jute mazadete, horrelako taberna berezietara, artisauetara, hor, bueno, dauzkagu frutakin, dauzkagu beltzak, dauzkagu, hauek txigortuak direnak, estikutua, ipa, apa... Ni galdu iten naiz, munitxerakoa, bestelakoa. Bueno, niri gustatzen gat garagarduak. Oso honak, ni asko gustatzen ez baita. Bueno, kontua hor ere, leho eta behin, hor, bueno, argi dagoena zuen gustua. Ez da, gustatzen mazaizue garagardo mota bat, eta horrekin nahi bat zuen, eintzazue. Baina egia da, hor badauzkazuela, honek horiak ero direnak, argiak, garagardo argiak direnak, horiek, bueno, erabilia ditugu gehiago, bueno, esan dagoa, berdina, haragi xuriekin, oiaskoarekin, txerrikiekin, eta gero daude, txigortua direna, horrek arkumearekin eta oso ondo juten dira, azkenean, bueno, haragi ere potenteagoak, garagardo ere potenteagoak, gardu. Gero daude beltzak, eta beltzakin inalduguna, gaur bezala, haragi behi ero txala haragia, ero baita postre batean ere sartu aldugu, zeratik ez, horreiken ditugu udareak eta ardotan. Egin gauen, edo nik egin nauen Guinness antzerako tarta? Ez nauen egin? Ez, nik euneko 98 batean esango nizuke ez. Bitu, gero, aztertuko, ia innauen edo ez, eta ekarrikot, txorieneko aurtengo denboardelisa bukatu baino lehen, zeda, horako tarta gainera bitxia da, zeda, baltza, eta gero, bueno, alde batetik, garagardo beltza dauka, eta gero, kanpotik be, garagardo nintxura hartzen dauz, tarta da beltza, eta gero gainetik jartzen dut ziolan apar txuri bat, izaten bazan, garagardoan aparra bezala. Eta bai, hola ditzen da. Bueno, aporatu, karri. Nik hor, bueno, daukat, nire ordenagailuaren karpeta bat, nun gordetzen dituen errezeta guztiak, eta izan badauden ja. Eta deitzen da galdar arteko kontuek. Hor, errezeta bat idatzi barduan, askotan, duda daukanea, honen inguruko zerbait egin dut, ez? Idazten dut hor, eta beti agertzen dira, antzekoak, ero horrekin zerikusia nik idatzi ditudan hitzakin antza daukaten errezeta guztiak. Eta horre, bueno, jakiten dut,
filtro egiten dut, egin dudan, ero ez, ero oantzeko zerbait egiteko, ero zerbait aldatzeko, ze, claro, azkenean, hainbeste rezeta egite ditugu. Pila bat. Osa batzuekin, bueno, lehen osagaia, urrengoan inaldugu, hau, gaurkoa patrienera, baina txerrikiarekin, garagardo aldatuko dugu, aukeria. Hemen txerri arakia jarriko dugu, eta listo, eta urrengoaten indio jarrekin, eta horrela daukagu beste 6 urte goteko moduan. Hola, gaurko gauza bereziak da, bueno, garagarduaz aparte, eramaten dauela irugiarra, eta ontsa jarriko ditugu osagaiak berdinak. Hemen jarriko tipuleta, irugiarra eta berakatza putxo bat, eta hori joango da betegarri bezala patatekin. Gero ingo ditugu patatak xaflatan, holan geruzaka, eta hori, haukiko hau beraz, irugiarik kutua, holan ketua, potoltxua, goxo-goxua. Bueno. Bai. Beste ordu erdiko horrika gehiago bitea gaur. Ez dauken nion ganse. Bueno. Irugiarra, ero txingarra iparraldean, azkenean bakizu hori, azalaren azpian dagoen geruza hor, koipetsua gehi, aragia da. Eta guantxialea hemen askotan eipatu izan dugu txorienen, guantxialea bakizu karbonara erako pasta, normalean egiteko, erabiltzen den, txerriki italiarra da, batzuk, agian orain entzun duzuen lehen aldiz, eta egia da, moztuta ikusi eskero hemen ataletan ero, espaduzu ikusten kanpoko geruza hor piperbeltzakin dagatzakin egiten diotena, ze piperbeltz pila botatzen diote, agian batzuk ez zuten nabarituko gehiago. Badauka, irugiarra baina koipe desente gehiago. Azkenean, ez da lepapia da. Lepapia da, txangarra, irugiarra txerriaren atzekaldetik eta azalen azpikoa da, eta hori guantxalea lepapia da. Hemen zigorrek ekarri zauen maskaradako lepapia, eta hori bakarrik zen gantza. Dana, gantza. Egia da, behitu, gero, hemen inuena lehorgailuarekin, etxean egin nuen berdina, bikotea egin nion, eta lehorgailua beharren, honekin, sopletiarekin. Eta hor, urtu zen gantza, eta gero geratu zienan, ikusten zen, aragia bat zeukan oso, tartean ere bat zeuen, eta jateko garaian zen, urdai azpikoan, oroitzen zion, urdai azpikoan zaporia pila, jateko garaian hemen geratu zen pixkat, eta kurruskariago geratu zen, eta agian emaitza gehiago gustatu zitzaidan honekin sopletiakin indakoa hile lehorgaiuarekin, baina hile lehorgailua oso ondo geratu zen, politxa eta originala. Baina hori da, itzakisa berriz ekartzeko. Bai. Eta oingo honetan, baina guantxalearekin ingo ingoan. Horre bakizu. Erresta baten biezula guantxalearekin. Irugiarra 8-9 € kiloa eta guantxialea 20-25 € bitartean. Bene. Orduan, aldea badago. Tabernetara eta joaten garenean. Ardo desberdinak eta egoten dira. Eta kuadriako batek esaten dago. Eta ze ardo gurozu? Bitxu, hau dakotzu 2 amarretan eta bestia 2 hogeita marretan. Eta esatuta, diruagatik esan dago da, jarri 2 hogeita marrekoa. Aldea hori dalako, esaten badiote, 2 amar, 2 hogeita broma moduan esaten dago. Beste bat 2 eta bestean 8 € eta esaten, aldea hundi aldao. Horbe beti esaten dago, garagardoekin ardoekin bezala. Kozinatzeko erabilizazuek garagardo bat, zein zuek eran ingo zenuten. Honekin, berdina, baina ez erotu. Garagardo bat hemen onena ezazu erabili. Nik uste dut horra ardoekin beko sinatzen honik, erabili dezaket urteko ardo bat, ero holan ondu bat, 6-8 eurotako asko jota. Ez dut, 30 euroko ardo bat botako kosinatzeko hemen masail batzuk egiteko, naiz eta ez dakit, munduko egun bereziena izan, ez dakit zegatik, agur bat egiteko norbaitik. Ez da merezi. Ez, zestan abarituko. Ez desan, izango bazan, batekin egin, ero bestearekin egin, eta aldea kristona izatea, hau da, ez dakit, zoragarria. Orduan baina bestela, ez du merezi. Orduan, gauza batzuetan, diruagatik izango da, baina dirua, bota ez da egin behar. Bota ez da egin behar. Inoiz ez. Orduan, zentzuarekin jokatu. Eta hemen txebe, ez dugu ezebe bota bierdan aprobetxauko, eta hemen txe ikusi dugu ikusi duzu, saioa hasi garela 4 tipuletakin da, porrua handi batekin, da, jadanik hemen dauzue. Guantxaleak lortzeko, guantxaleak jarritu ezer, txerria 7 hilabeteko gutxien, 7 hilabete
izan behar jo, hortik gora, koipe desente eukiteko, eta ero ontzeko modua eta desberdina da, guantxial esan dagoa gatzetan eta piperbeltzarekin eta ontzen dute, gutxienez 3 hilabetez, eta gero 3 biharra, gizu, aukera ezberdina daudela, lehortuta, ketuta, ero bestela, piperrantzarekin eta bebaiolan saltzen dute. Oso ondo. Kozinatzeko garaian da, karbonara bat iten bauzue, ni neuen naiz espezialista hortan da, guantxialea ero 3 biharra dan, Patri, nik ez dakit ezautu. Nik uste dut baiet. Nabaritxuko, bai? Bai, ze guantxalea da askoz kurruskari haua baduka piper beltzan ikutua. Utzi zazu hau, bai, baina hortan trapeia da. Hartu 3 biharra, utzi zazu hor ondo lehortzen. Eta bota piper beltza 2 buelta. Ja. Bai, Bai, erosten dotzut. Bai, baina, a ber, ez da berdina. Teoria. Ez da berdina. Baina, ez dakit, atzoko tiramisua moduan, bueno, ez da. Zigor, momentutxo bat, hementxe, irina. Potoltzeko, zure gustatan gatzon. Ez, hori da zuritza. Nere hitza. Rus bat egiten ari gara. Hori da, eta ointxe ingo, hori, irina putxo bat bota. Hau, zapore holan gordina daukana irinana. Kendu, buelta apurtxo batekin. Eta ointxe gehitxuko, garagardua. Hontan garagardua eta likero, ondoren beste likido bat erabili behar dugunean, zein ardoa eta garrantzitsua da horren ondo jarraitzen. Lehenko likidoa, alkola, hori utzi lurrentzen da ero salda. Hori da. Goratzen zara nola egin nuen nik errezeta bat arroza eltze askarrean tipo ahosikin horrena? Bai. Gaur joneri erakutzi dut. Atara du egin du bat txal muturrekin. Txal muturrekin, da bere hau garbi horrekin, hau da, 10 segunduro tako botatzen dolako zerbait. Eta azkenian egiten du egoz egiten ditu, gero hartu, saltza bat egiten kipula erreusten jartzen du, tomatea botatzen dio, piperra utza, eta ez da izer da, ostra, botate dolako juramendu bat, ardoa astu zait. Imazuen lehenu ardoa lurrundu eta gero, ardoa gero botatzen dio. Hori zer da, etxeko marka, ez? Bere etxeko marka da, hau zekina izan dira. Nik uste nahi egiten duela zerbait berandu botatzean, ze azkenen gotan lehen hasieran hanka zuen sartzen nola, baina oin batzutan beti ikusten da nahi egiten duela zerbaitetan orden aldatu ero astu inzeitau botatzea eta ero botatzen dio. Eta asiur baiet. Juramendua bota ondoren, Hemen ikusten duzu segitxuan garagarduak itxen dagoela ja irakin, eta irakiten dagoenean, aragi osua. Hemen askatu dauen zuku guztixekin, hor dago aragixan zaporia eta dana, berez, hau, holaxe. Ontxe bizala dauzkau. Esan dutzu dugu, bai aragixak eta bai patatek, eramango dabela osagai oso antzerakoak. Beraz, bixetan, aukiko dugu aragizalda. Hemen, haundixena. Bota, eta hori, izango zen, ordu terdi, ordu tala urden, aragixan arabera, xamurtasunan arabera, jongo gara ikusten, eta lapiko askarrian, 20-25 minutu. Hori be, gustuan arabera, berez, hau. Hori, jarriko zau. Tapatxua, kozinatzen joeteko, eta guaziko gara patatak zuritzen, eta fin mosten. Oso ondo. Eta hau erregosten. Oso ondo. Nik mese bat eskatu erotze Patri. Mesede bat, beste bat, gura zu esan. Bueno, a ver. $1.000 izteri guai. Ze bateko interesakin? Ze interesa, a ver, $1.000 eman, eta nik, nola da, holan, agian ez dizu bultatzen. A ver, oporretan nahi du, jun. Zelan agian ez diazula bultatzen, orduan zelan utzikotut? A ver, espazio, ez da oso estrategia ona. Espazio oranoa 6 ordutarako. 6 ordutarako bakarrik? 6 ordutarako $1.000. Hori bai. Negozio txarra. Ramos bueno, zuretzako, bestiondako gora. Bai, norbaiteke horre ere txak, egin du, bueno, a ver, ez dakit nizen gasolina txupatzen duen, baina hemen, nola, hitz egiten genduen Patri, munduko, zein izan zen, hamburguesak garestiena, zein izan zen, 8.000 euro balio zituena. Bai, astakeri bat, pizza garestixena. Pizza garestiena. Akordatzen ez, hamburguesena igual bebai indogu, berba. Bai, horako eta, bueno, oin da, bidaia bat. Hemen dago, Space Beep. Naiko Beep, bai, presixo horrekin. Beep nahi du esan, very important people. Jende oso garrantzitsua eta diru asko daukana.
Bueno, antolatu dute, badakizu, Floridatik aterako dala, olako espaziontzi, olako bidaia bat. Bai? Aukera izango dutela, 6 pertsonek, espaziora juteko, 6 pertsona, 6 pertsona bider bosteon, 3 milioi. Ez da negozio txarra? Ez da negozio txarra, 3 milioi dolar. Bueno, zeiren artean 3 milioi dolar ordainduko dituzte, eta, gaina hori da, 6 ordu egiteko hor munduai biraka hor goian, eta tartean, esan dago, Ransbun sukaldari honek prestatutako menua dastatzeko aukera izango da, eta, bueno, menuaren nundi norakoa, hau da, inspirazioetara du historiako azken espazio 60 urteotan, espaziorako bidaian da hortik, hortik tiraka prestatuko duen, menu bat izango da. Kontua da... Eta zera, Carmen Uarraek. Ez dakit dut, honeokan. Ez, honeokan ez ditu prestatzen ari da. Babarrun batzuk... Ez dakit, gastronomiaren bitartez, ez dakit nik zelan izango da. Hor ez dakit, agian hau, Apolo Amairo ere esan izan, Houston, arazoa daukagu? Horti zerbait atalata, igual zerbait erreta, atalako die, Kurruskari. Kurruskari. Hori, historiarekin lotura daukaten elikagaiak eta eraman nahitu, eta gainera hauek ere, moldatu behar du, menua, grabitatea gabe jatera. Orduan, ez dakit nola izango da, katxarro hauek, goian, ez daukate, ni galdera, pelikuletan ikusten da, momentu batzuetan, gravitatea badukate, sortzen dute beraiek. Orduan ez dakit nola izango da, izango da andana egan jongo direla eta hartzeragoarekin. Ez dakit. Burbuietan dekusten da, ez likidoak. Ez dakit, baina hori janarixa baino da, esperientzia, ez? Bai. Da hor dan egongo da... Baina, guerote esan, esperientzia, aukera dirua daukatena, hau da, eta bueltatuko nahi zen, ze batzuk izan zuten esperientzia oin ere, izan zan ia zer esan izan. Titanikekoa junek ustera, eta horiek ezien bueltatu. Orduan, horregatik, 500.000 eta etortzen manaiz, 500.000 eta bat emango dizut. Pentsaukot, baina esaten dutzut, 189an esango zutela eset. Beraz, ez galdu, zure... esperantza guztixa, baina... Bakizela ningu duen, Patri. Esan. Hemendik, crowdfunding bat antolatu behar dugu. Zertarako zerbait garrantzitsua. Zigor, espaziora joan alizateko, 6 orduz bakarrik. Eta ez bueltatzeko, igual hor crowdfundingak arrakasta gehiago ikosabea. Eta enauzue gehiago sekula ikusiko. Ui, hasi da, ja mobi hemen, pipi. Ez, bueno, horre crowdfundingak eta... telefonoa horra azpien daukazue, intzazue bizuma, zigor, jundadia, popatik hartzera espaziora. Zigor koitxagoa, hemen txorienen faltan botako zotu. Ez, ni pelota ikezen, Itali, pelota gutxia. Bueno, hori izango da pastela. Hau izango da pastela da, orduan izango die gerusak, ingotena lehenengo gurina, eta gero izango da patata, gerusa bat, hau, tipula, berakatza, eta irugierra, patata gehiago, tititi, eta bukatuko aragizalda apurtxo batekin, gainetik, hori egosteko, aluminiozko papera eta itxi. Hori gombida ordu bat. Ingen duen, antzeko bat egin nuenik, izan zala azkenean, patata gerusak molde olako luzenga batean jarri. Hori da. Gero irugiarra kanpoti juduzan olako alkondara bat, esango du, irugiarra alkondara bat jarri genion patata pasteloni, eta azkenean bebai, hor zegoan gerusak, eta ziren patata eta gaztaren akorduan. Irugiarra kanpoti zijoan, eta kipula beharrean, gazta desente bota genion, konte gazta, eta esan olako pekatu txikiak. Nik antzerakoa ingot, baina kasunetan, borobila. Moldea ladeko erratilu bat, edo zein etxean daukasuena, ze batzuk, Patri, horregia da, zu komentarioetan da, Instagramen da, olako, ez dakit, aztakerien batero jenteak esango izu, haizu, nik, ez daukat horrelako, ez dakit, zerbait aldatu aldana. Bai, edo, eske piperra eska gustatzen ze jarrikotzat, ez bota, mutil. Hori da. Ez da munduan beste gauzarik, piper baten zaporia daukana, eta ez dala piper bat, ez? Orduan, bota beste barazkin bat edo ez, bota ez ebez. Hori, baina, ez dakit. Egaluze marmitakoa, ez daukat egaluze. Bueno, vale. Aukera badaude, ez da izan, baina badaude osai batzuk, eta batez ere, erretilua, erabili behar duen erretilua,
eskaitezen erotu. Hori da. Betxu, guk hemen erretilu borobila erabiliko dugu, orduan joan gara. Igurtzen hemen gurin urtuakin, oinarrixan, eta gero ingo duguna izango da betxu. Patata. Lehengo geruza izango da patata fina. Bai. Gero bigarren geruza. Kifula eta irugiarra. Irugiarra. Vale. Eta zera, eta berakatza bai bota batzagu. Orduan jarriko zau. Eta gero lan geruzaka. Geruzaka. Oraino, ez? Gero bukatuko saldakin, hau jango da ordutxo bat 180 gradutara, eta bueltan etorriko gara, hau inja dauela, igual etorriko gara saltza birrinduta. Vale. Eta patatak prest. Oso no. Itxo ingo du. Itxo ingo. Bueno, hau ja, gixatua bukatuta, eta hemen magia gertatu da, ez da zigor? Beroarekin, kurios, laberiako beroak induna da, erratilloa borobila zan da, 4 kilo ze bihurtu da. Eta ontxe, berua aipatu dezula, akordatzen zara sensazioari, zen hau zapaiak erretia? Bai. Hori sentitu berdo? Igual bai. Aspaldi, astuta geneukan hori, patre? Hau labatik atara berri da, hone honen plop-plo iten da, beraz, ontxe ikusiko zo. Bentxe, gure eragi gixatua, patata herriekin. Zago kombinazio ez? Hasta aquí, probatzea, besterik ez da falta. Ba, mentxe haukazue. Ataro gisa. Goia... Pusketa txobat. Pusketa hunditxa, holan. Mutil, eskuakin. Hemen etxien moruen gauz. Hala, hartu. Padre, serietasun pixka, Mercedes, Ogi gabe janan dozuzuk etxien? Hori galdera... Sekula. Etxean ogia beti omar da. Ni beti haukat, behintzat izostuta, da ataratzen dut hori egunerako bertan. Holako zatitxo bat aragisa, oso goxua. Eta patatakin, itzal. Bai. Eta ontxe, ekartza oso beste resta bat. Neria da oso sofistikatu, hau da, goimaiako sukaldaritza. Ikusi ditut hor, ikusi ditut, fruta eta muskuiluak batera. Ez duzu imaginatu ere dingo, txon, segi gurekin. Bueno. Bueno, bai, inbar dizut olako errezeta berezi bat, izango dela, holan, muskuiluak eskabetxean, koko aparrarekin, mugurdiarekin eta kurriarekin. Gustora, geratu zara. Oso! Baina, bueno, a ver, lehengunen esaten zen, holan, labur bilduta nola izango zan hau. Muskuiluak, kokoa, mugurdiak. Bai, 3 aukeratu bidea. Osaira, eta kurria besartu inbarra, zen ikustot kurriaren hortasuna handia dukala errezetan. Bai. Hau izango zen kombinazio tradizional bat, patatak eta eragia, eta hau da kombinazio bat 2.0. Probo duzu edo txorinera ekarri dozuelan frogaiteko. Frogatu dut. Bai, bueno, orduan fidatzen az. Bai, fidatu, eta esango dizut nola ingo du. Gelatina urrotzetan hidratatu. Bestaldetik, koko edaria, kurria, azukrea berotzen jarriko ditugu eta irakiten hasten denean, bertan desegin gelatina. Hau sifoian sartuko dugu bikargarekin eta oskailuan gorde. Bestaldetik, muntaketa izango da. Aparra pixkat erdian jarri, gero muskuilu batzuk aldamenean, mugurdi batzuk, eta bukatuko tipulina eta lima sala birrinduta gainetik botana. Orduan, bueno, hemen izango du pikantea, azidoa, gozoa, pixkat danetik izango da. Lehenko eta bain izan dago, urrotzetan, gelatina xaflak, hidratatzera, hauek, bakizu, beti urrotzetan, tak. Eta nun, disolbatuko ditu? Ba, koko edari vegetaldean. Ez nega esan dut lan igual. Bueno, kokoan, ustot, kokoan kasuan, kokoan aipatu alda. Bai, esan leikela. Bai. Bueno, kurria, azukrea pixka bat, ez du nahi gozoa izate, ez da, bueno, honekin ja kurriarekin gozoa ez da izango, baina bai, mina eta gozoaren arteko lako nasketa bat izango da. Ze hona, berez, haukiko hau, eskabetxean, ospina, itxas zaporia, muskuioen gatik, mugurdiak emongo zaulan ikutu azido bat, limak ebai, eta gero kokoan izango da hori, espeziatu eta gozoa. Probatzeko desietan behintzat, hemendik. Bai, bentan. Kuadriako egin nien postre bat antzekoa, bai? Eta, ostra,
zan, egin nuen koko apar bat, Bai? ez koko aparra bai, koko apar bat zan, kokoaren apar bat, gero egin nuen koko apar horrek zeraman baita, koko aparra eta eroin dituen bananak, karamelu batean, kurri bat egin nuen, karamelu bat, eta, ostra, pikatu iten zuen, Bai. Egia da, gero koko aparra pixka lehundu iten zuela, gero bizkotxoa zeraman kokoaren abebai, eta gaina bizkotxoaren hori sistema hori oso asko gustatzen zait, eta beste bine nuen aspaldi txoriene, baina da, sifoi batean sartu, edalontzien da, mikroin labean 30 segundutan egiten da. Egin behar dizut errezeta gazi bat horrek. Oso ondo. Bai. Lengunean nik probau nitxun, joan nintzen jatetxe, Libanoko jatetxe batera lagunekin, Bai. eta bertako postria izan zen txokolatezko trufak kurriarekin. Eta kurri ikutua zen oso txikixa, orduan, ostras, pentsatu jaten oso interesgarri zen. Zan, txokolatien zapore dana eta gero kurri apurtxo batekin. Bueno, ez dakit, asko gabiz esaten, zetxoriene, segitxuan bukatzen da isa, 20 programa dauzka aurretik, 25 eta 26, hortik, ez dakit zehatz, eta errezta pila bat gabiz esaten egingo ditugula, beraz, hasibiko gara idazten. Baduk aukera, eta ideiak ja oindixik holan zerbait idaztea, komeni da, zebestela, gero astu du, bai. Sartuko du, kontua da, hemen beti esaten duen espeziekin, hor ni legona, gore etorri nintzen, eta botanien, holan, errezetan neurrian agertzen zen ez da izan bat, eta ni botanion hori, Bai. gutxio bota gartzen. Nire kuadriakoen hau zapaiak ez daude... Orduan, hori esperientziak erakutsi zut. Bai, eta aparra hau lantaldeko bate probatu du baita ere, eta... Indartsua da. Indartsua. Bueno, eskabetxia bebai indartsua da, eta ez da mundu osoan dako, da elikagaiak kontserbatzeko prozedura bat, eta normalian ospina eramaten dau. Horrek geizten dau nabarmen elikagaian pH-ia, eta bueno, ospinaz gain, eramaten dago bai, olixua, espezia, gatza, piperbeltza, eta aukitze itxuelan, beste zapore batzuk. Bai. Normalian erabiltzen da arrain urdinan dako, eta aragixan dako, baina, bueno, isa danetatik, nik ikusi izan dobe bai, holan barazkixak, eta ikusi izan ditut beste elikagai batzuk bai. Hemen txoriene hainbat eskabatzen ditu, galdeperrakin, untxiarekin ere indugu, kontua da hori, barazkiak eta gehitzen zizkelo bai, nahi duzuena, eta beti kozinatuta joan behar dela. Eskabetxia badauka hori, lehenko erabili behar duguna, hauek muskuioekin normalien frigitu iten dituzte, hauek frigituta daude lehenko, eta gero eskabetxian sartuta. Hori da, konsistentzia apurtxo bat olan haundi sartzeko. Hauek, ja, hemen hidratatuta dauzkagu gure gelatina xaflak, eta honek agarragarrarekin alderatuz, ez duzetan irakin behar. Beroa baldin badago, agarragarra bakizu irakin behar duela zuak, orduan behin, holan, pixkat urtzen danean, gero, sifoi batean sartu behar dugunez, garrantzitsua. Beti sifoian sartzen dugun, edozer iragazin behar da. Beti iragazita. Eta, bueno, hemen ja, oskailuan behar genuenez, sifoian hemen daukat, hau, alde batero txiko dut hemen, eta eroni, bueno, zuk kontatzen duzu bitxartean zerbait, nik platera muntatuko dut. Hemen azkenean hori izango da pixat jolaztea, ez? Hemen daukago esan dakoa, gure, bueno, gero probatuko duzu baina. Botako duena apar pixka bat, gero muskuilu batzuk aldamenean, apainduko, txukun, eta gero tipulina, ingo duena tipulina momentuan, guraize batzuekin, hemen guraize bauzkagu? Bauzkagu, entxe. Guraizek moztuko diet, eta esan dakoa, ni montaketakin hasiko naiz, eta zu bitxartean. Kontu kontari. Eskabetxian olan azkenengo informazioa edo, Persian dauka jatorrixa, 7. mendian, eta arabiarrak izan ziren Iberiar penintsulara ekarri zabienak, ontxe batezle arrakastatxua da Katalunia aldian. Ez dakit Katalunia aldian olako aparrakin eta zerbitzetuko da bien eskabetxia, baina, bitxu, ideia politxa da behintzat. Bueno, nik hemen... Holaxe bertan doian zerbitzatuta. Bai. Hala ingo duna. Eta ero, hartu behar da koiara batekin, pixkat, kontu da, dana hartzea, saiatzea hartzen. Eta gutxut biko iara. Bai. Haundi ez, hori tamaina bauka. Bai, gaina mugurdi ere hartu din behar da, Mugurdixak edo zuk, ez datutzazu mugurdixak edo masusta gorrixak? Ni mugurdia, masusta gorrixak sekula. Ez gini, masusta gorri bertxala beba ezagutzen di, baina netako masustak beti izan die... Masustak? Masustak betikuak, netako baltzak.
Hori da. Masustak, Ba, mendira soi zenean da horrek biltze itxustula, marmelada bat itxeko. Ba, bai, antza holan deitzen die, Habe bai, nire beti bego, mugurdiak. Eta hortuan izan dituzu? Ez. Baitu, niramak auki itxu, eta oso erraz azten die. Bai, Bai, erdi basatixa dienez, horrei, behin jartzezu landaria, Bai. da gero oso emankorra da. Bai. Bueno, bai, hemen lima pixka bat. Eta noiz behin gaulako errezetak olan pixkat ezberdinak, sartzean da goten da, betikua, ez da, betikua ondo dago, baina, horrelako ikutu ezberdinekin, egitea normal, zerbait ondo dago, eta hemen daukazue, bueno, aparra berantza doala, eta gure, muskuiluak koko aparrarekin, mugurdiekin, eta hainbat gauzarekin. Eta bi koiarakin jango duguna. Hau da. Hola, ondixak. Ordan, sartu eta dana hartu patria oso. Hola. Bene. A ver. Ba, potentia, Oso goxua. Benetan, enagoen espero. Da, kontrastia hor pixkan, muskuiluen azidoa, gero etortzen da, pikantia... Badator, baina ez da holan larrixa be. Ez, eta gozo puntua gero hor danan lehuntzen du pixkat. Eta mugurdixan puntua, azidotasun hori... Asko guztaukat, benetan. Hirugarrena zuretzako. Hala ba. Eta honekin, eguna gurtza besterik ez, bihar ostegun biralak, txorien hemen izango da, zuekin.